Larruzko diru zorro hau Jean Iribarne Siberutajarrena zen, gamerezi igan sortua 1912an. Munduko bigarren gerla garaian norbaitek salatu zuen, aliatuak hegoalderat joaten laguntzen zituen erresistentzialaria zen, alemanek deportatu zuten. Alemaniako Neuengamme konzentrazio eremuan hil zen 1955an. Marie-Hélène bere alaba orduan sortu zen. Aitak eta alabak ez dute sekulan elgarrikusi. Hiru ikerlek diru zorro hau aurkitu dute, 80 urte geroago eskuetarat eman diote. Eta hola, gaiz izan da preposta oentako. Nik anaiarre bakan nititzen eta musa zaideten lehen eguninko. Eta gero preposta hola duz. Moltsa diru zorroaren barnean, argazki hau izena ere bai, Marian Iribarne atarratze Otsoaitz etxea, ikerleek agiri horri esker aurkitu dute Marie-Hélène. Jean Iribarne bere aitarekin batean, Arno Agerbertze siberutar bat ere deportatu zuten. Eta hoi atzaman dizie, nune hortzeik izan dien. Paske hanis basuzun hainbeste behitzen, foselat zertan zititzin parte. Eta huk atzaman dizi nune hortzeik izan zien. Udazkenean arat, Alemaniarat joanen da bere alabarekin, bertze etapa bat, moltsak zer sentiarazten ote dion galdetu eta... Eta aita hortu dala. Bai. Men ezpeitut ezagutu ez. Amake sekulan ez nahi penaik egin guke ez aipatzen. Ama prefostepitzin nahi aipatu. Malur handi behitzen ordin. Beha bat uzuzun beha maikin eta samaikin, eta gizunik ez etxen. Eta ordin preposta ez genizuen aipatzen, sekulan. Marie-Hélènek 12 urte zituen jakinzuelarik aitari gertatu zitzaiona, lagun batek errantzion. Eta ordin preposta nigarrez haseik eta ama ganazun eta ama etzen eitazun erran eta ez Marie-Hélène. Etzen eizun erran, askip hena egiten ditazut ebilti. Ala berrien arreiabiltiko. Marie-Hélène gerlaren biktima da. Eli kesu behar arraginte. Kasue. Tegin nota igemena. Tuzu bazterra piu. Ondoko bizizalentako gaztentako ze jinen den. Huadezu pentsamendu katzen dutzuko. 80 urte geroago ere, bigarren munduko gerla denborako bertze aurkikuntza bat, Siberuan hori, begira. Aleman kaska bat, maulen atzabanik, eta mauleko librazioen horitzapena bat, da. Aiza ikusten duzie nazien marka, eta heben aleman bandeaen markai bai. 8 hamarkada geroago, hau ere historia harrigarria. Aleman soldadu batek utzi du maulen, hobeki eran nuke kaskaroi ahantzik izan dela. Mauletar batek, ototegi batetan, atzamandu eta begatu. Eta dila urte bat, gue elkartiai eman erakusketa bat egin batez antolatzen balin badugu, erakasiko dugu. Nik ez dut ikusten horitzapen baizik. Ez nik hain hunkirik. Ikerzaleak taldearen ustez garrantzia handiko aurkikuntza da entzun. Ene ustez ez da beste exempluik heben Euskal Herrian ez. Eta historia amini estonagarria da. Aleman soldado batek behikaskak usten edo heben ahantzen, ez da usu agitzen, segur. Aleman okupatzaile batek gurean erabili zuen kasko hau garai latz baten lekuko paregabea da. Wehrmachteko tropa zen, egiazko soldaduak zien, eran nahi da, maule herria
okupatu dielaik, bazuten arma pesiak sartu dira heben herrian saldoka, zumbat, hiueun, lau ehun. Hemen Maulen, Siberioko hiriburuan bezala, Ipar Euskal Herriko 158 herrietan gisa horretako hilen oroitarriak dauden gogoratzen dute, 60 milion biktimen artean, hamarnaka eta hamarnaka Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Siberokoak zirela. Eta orduko lekukoak ere Lapurdiko kostaldean ditugun bunker hauek. Naziek 15.000 eraikitzea agindu zuten Norvegia eta Hendaia artean. Hemen Lapurdin denak etxiak daude egoera kaskarrean, miarritzen, bat bederen konpondu nahi lukete publikoak bisitak egin ditzan. Queremos hacer un trabajo de memoria abriendo al público. Memoria lana egin nahi dute izan ere, tresna eta gune hauen bidez duela 80 urte eskuin muturrarengatik izan zen sarraskia ikasten aldugulako.